2006ko urriaren 20an abiatu zan bigarren danbaka musikaleiak eta aurrekua eta segidan etorri ziren beste bisak moduan Goiena Komunikazio Taldiak Elgetako Goibeko Euskaltzaleen topaguna elkartearekin elkarlanian. 14 taldeek eta 6 bakarlareik eskualdeko musika estilo eta formazio ezberdinen topagune bihurtu hauien espaloian zokisa. 5 kontzerturen ondoren urtarrilaren 15an jokatu zan finala. Eta Bergarako Abiken eta Belzeburuz taldiak eta Oñatiko Malenkoniak osatu hauien finalisten hirukotia. Freskua, gaztetasunaren injarra, sendotasuna, elkar ulertza hundixa. Halako argudioekin espaloiko kide Iban Arantzabalek, Iker Barandiaran kazetarixak, Jul Bolinaga Arripeko kideak, Iñaki Bengoa Xot Estudioko arduradun eta musikarixak eta Itziarri Turbe Kulpanik taldekoak osatu hauien epaimaiak, Bergarako Pantera Beltzei emunutzien Gaztelupeko txak disketxarekin disko argitaratzeko txartela. Abiken taldeari. Sari nagusitxaz gain, Jim Tenetentzako izan zan bakarlari honenaren sarixat, Oñatiko Derrak estaldia barrez izan zan ikuslien favoritua. Espaloian ebildu zaituztegu, espaloiko parte zona etorri sarie, danbaka esan eskero eta espaloian gauzen etokixan gauzela, zo horotzeapen dakartzue. Unai, akorratzeza, zelako momentuak hemen orgoixan afaltzen eta elkartzen ginenean. Bai, etortzen jat oroitzapen desberdinak, oso oroitzapen desberdinak, danetik, bai. Ondo biltzen ginen bakestetxian, Bai, hemen atzian, goixan da, kamerinua, eta akordatzen naiz, bai. Eta, bueno, neuk pertsonalki asko ikasen eben gainera, musikaz, estilo mordua ezautu nu geben, eta... Bai. Baitxa, neube, goratzen ditudan gauzak izan die, gerora beira irakaspenak, estenatoki gainean sokia apurtu, arazo teknikoak gauki baina solventa bain behar, eta momentuan aurrera atara, eta gero, bueno, bai. Azken uniko urduritasun momentu horrek, baina ni denboran poderioz konturatu naiz, bueno, gure aletxua euskal kulturgintzan beharrek ebela, eta hor geratu da, eta transmisio hori hor dau, gaur egungo belaunaldi gaztientzako, eta, bueno, oroitzapen benetan oso politiak. Bai. 2006ko urriaren 10an izan zan lehen kontzertua, eta besteak beste taularen gainean zuzeu nahi, bakarlari moduan. Bai. 2006, eta Elgetako espaloia kafean txokisa, berezisa da, eta orduan guretako hemen jotia importantia zen. Birritxan hartu zeuen parte edizin horretan, gainera bat esan dugu, lehenengo saioan izan zen bakarlari moduan, da este batzuk berandu hau, Master River taldiakin. Bai, Master Riverrekin orduan disku ateratzen den genden geu Gaztelupekin, 2007 uste osala, hau igual pixkatxo bat lehen hau, baina ja abestixak sortuta zeuzkon, geure abestixak egin da zen. Ordurako orduan, bai, erabaki inoan parte hartzia Master Riverrekin irukote moduan, bateria gabeko formatu hola elektroakustikoan, eta azkai terpelos moduan, bakarlari moduan. Ni pixetan saiatu nintzen gauza berdina itzen, dana emoten. Eta Maider, zuzeu aurko lanetan ibili zinen, musikasalia bazara, ez dakit lehenengo emanaldi horren oroitzapen berezi daukotzun, ero gainontzekoetan zelan sentitzen zinen, bueno, lehen hau esan dozu ez, gauza asko ikasi zebela, eta gauza asko deskubritu bai. Hori da, nien etorren erromeixa garaitik eta trekitixan mundutik, baina ona etorri eta euen anistasuna, euen askotariko musika estiluekiko, saletasun hori be sortu xaten barruan, eta esan dute moduan oso aberasgarria izan zen niretzako. Horreko kapituluan, bestiak beste Sharon Stoner taldeko ekide inigo barrondo egon zan, lehenengo diseinuan gaineko errepasu egiten, eta bera komentetan zauen orduen atentzio da etxugotzela ordura arte, bakarlarixak eta holan, agertu gizan ikustera etzeuzela, ez da oitxuta, eta, bueno, oso harritxuta geratu zirela, eta eraberian, miretzi bai, ez? Eta zuzeu, alaxe, ez dakitz, aurten behongo die bakarlarixak. Nik, ikusteko gogoz, niri bakarlarixak onak dienak asko gustatzen jataz. Eta hor ikusten da, bizkate publikoakin interaktu hau, inglesez esaten den storyteller horrek, ez? Ze kontatzen duzun, eta nola kontatzen duzun, musika instrumentuekin, horrek danak badauka bere xarma. Alde handixa dau, taldiakin taularen gainera igo ero bakarrik, gitarrarekin? Bai. Gauza kontatzeko moduetan beste bide batzuk hartzen die. Bakarlari moduan
hitzak daukan garrantzia, gero taldian, gero eta musikari gehiago izan, musikak beste pixu bat hartzen da. Gu oina Skater Pelosen seikotega, baina ni bakarlari moduan ez baldin banintzen hasi, talde hori ez zan egongo. Orduan, azkenian ibilbidea, 15-16 urte pasau die. Eta gaur egun agertuko ere goten zarenian, beste da bakan endako alegin horrek eta ikasgei dituzu. Bai. Beti gabiz ikasten. Ez dakit, ez ginen kontrolatzen besta sare sozialak horren beste, naiz eta akordatzen ditzen, oihartzuna, irratixan eta prentxan eta ondixea zeukala, baina musikok igual ez zeuko nahi beste eskarmentu hortan, ez dakit. Garexak dudabarik Maider eta Unai aldatu egin dira, eta aldatu dira eraberian musika estiluei dago kizionez esango neuke, ez da? Hau da, talde asko deskubriutu genitxuela, zupe bai, Maider? Bai, izan be, gure baiaran punkak, jebiak esango neke lekua zeukan zehazoi hortan, talde asko zeuzen punkoi taldiak, arraseta inguruan bereziki, baina danbakan bilatu geben edo ikusi geben sorpresa izan zen, talde askok, estilo askotako taldiak parte hartu ebila, Hortxe Malenkonia, Belze Blues, Kerobia beraren kontzertuape erakutzi eben momentu horretan Euskal Herrixan popak zeukan injarra. Kerobian akordatzen za, Xavier edo, ezagit, kantantia o teklistiak edo hartu zelan pandereta bat, da bota inzeban, eta purtu inzan, publiko dana behira, hola, hori da, hemen, hola, ni dauka rekuerdua panderetarena, bota zeban. Zuzeneko oso bortitza eta publikoana asko heldu zan Kerobiana, punta-puntako taldia zan hasi berrixa zian baita, baina guztora ikusi geben. Finaleko egunean eurak izan zian, saioa borobildua bienak. Finalian izan zian eta orduen txeuzen buru belarri epaimaikideak bada erabakitzen, ez da, Bergarako bitalde, Abiken eta Belze Blues eta Oñatiko Malenkonia. Eta Abikenek sarixe irabazi, eta hoxe disku haue izen zanen olabetxe opari guztau jatzun? Unai zuri? Bai, asko. Hoxe erabakisa, adibidez, Abikenek enamatea? Bai, Zuzeneko itzela izan zen, Abiken, ni goratzen, zelako indarrakin urten ziren, eta, Abiken esan dugune moduan Jim Tenet, bakarlari honena? Bai. Zizate ustazue, artista honen inguruan. Gizon orkestra, ez da, bere filarmonikarekin, eta bai. Eta bitxikeria moduan, akordeko gare, ez da, Maiderrek, besteak beste Maiderrek, irabazlien izenak, emuna benien, unaik, zegoen ondo pasau, momentu horretan. Ez, kontauko zuet gainean, anekdotia, zela izan zen. Sari isa banatzen zegoen mitxartian, Maiderrek esan zegoen, eta bakarlari oberenaren saria, eta ni pentsa honean ja esan bia zebala, Skater Pelos! Eta esan, azkena rockerako sarrerak eta gonbidapenak eta ez dakiz zer, Jim Teneten dako, eta ni megau ez. Eskerra laguna zala, ez da? Oso, bai. Eskerrak. Eta publikorena Drakes. Bai, eta nik uste dut Drakes dala talde bat non erakusten dauen askotan akademikoki musikari perfektua nota bat ez da bere pentagramatik aldenduko, hortik haragoko dauen talde bat dala, hau da, badaki publikora iristen, transmitu ineben eta hor ikusi izan publikora heldu zala, naiz eta musikalki agian Belze Blues edo beste akademiko hauak dian taldiak egon, honek aiauzian. Publikoak erabaki euen hola, publikoak baukelako pixua eta oso importantia da gainera, askotan egabitz parte hartzaileen gane jartzen dugu fokua edo antolatzaileen gan, astu barik publikoa egon espaldin badau, lehiaketa izan edo beste dozin zaio izan, alde horretatik zeuek publiko artean izango zarie, aurtenguan? Duda barik. Asmo badaukotzu bebintzat? Bai, duda barik. Ni, aldan neurrixan, albaldin bada kontzertu danetara. Zenbateko injarra musikari moduan, Unai, zenbateko injarra dauko publikuak norberagan? Ondixia. Zuzeneko kontzertu bat eoteko, musikua bezain garrantzitsua publikoa egotia. Ez baldin bago bat, ez baldin bago bestia, ezin da liturgia hori aurrera.
eta lehiaketa baten sarixe izaten da, dudabarik hori fokuen egoten dana, baina hori baino geixeu da danbaka unai, hori baino geixeu emondotzu, zuri ze mundotzu. Bai, zeneri saririk ez ustan emon, orduan, Bueno, baina oi hartzuna bai, ez da, eta kontzertu txukun bat eukitzeko aukeria, ikusentzunezko formatu batian, arrastixak, ez da? Hombre, horrek sekulako favoriak diez, Esan behar da, danbakan lehengo aliz goienak streaming bidez, zuzeneko egiteko aukeri eukibela live stream plataforman, gaur egun streaminga hain egunerokoa dana, sasoi hartan danbakak lehengo aldiz eskeneben, goienak eskeneben lehengo aldiz streaming bidez kontzertua. Kontaktuak itxeko, lagunak itxeko, elkarrekin gero etorkizuneko kontzertuak horitzeko, horretarako balixo izen zotzun? Bai, gero elkarbanatu ginen kontaktu zerrenda bat, eta bai. Eta gainean potxe eta lotxek esaten dabe, parte hartzea da, garrantzitsuena. Hori da, eta horregatik parte hartzea garrantzitsuena dalako eta publiko moduan bihar zaituzte gulako, eskerrik asko, eta seminarixuan ikusiko dugu elkar. Eskerrik asko, Aitziber, eta kompainia. Hori da.